Gatazka kognitiboa da egoera baten, gai baten inguruan, testu inguru baten, zerbait badakigula, baina osorik ez dakigun sentsazio, kontzientzia hartze edo momentu hori, ezta? Zerbait argitzea falta zaiguna, zerbait osatzea. Ez da ezer ez dakit pentsatzea, eta ez da ere zer dakidan konfirmatzea da, dakigunarekin hutsune bat zerbait falta zaigunan kontzientzia hori. Nei onomatopeiakin adieraztea edo momentu hori oso argigarria egiten zait lankide batek esan zian, ez? Gatazka kognitiboa dela momentu hortan edo pertsonan izaeraren edo gatazka kognitiboan sentsazioaren arabera izango da hori erabatea edo bestea. Eta eraberen ikaskuntzarekin hutsune hori, osatzea faltatzen zaigun hori osatzen degunen, ikaskuntza prozesuan ondoren beste onomatopeia bat ateratzen da dana. Edo, harritu gaitezke edo ez. Eta ibilbide horrek, mugiarazi gaitun gatazka kognitibo horrek, azalpen bila, osatzera eraman gaitunak, ixten du bukaeran horrekin, hasieran genekin hori, eraldatu, osatu edo beste erabatekoa da. Horrik gatazka kognitiboak abiarazten du, ikaskuntza prozesu bat biderazten du, eta itxi egiten da. Eta nik uste irakaskuntzan hezitzaileon artea hortan badagola, ezta? Irakasleak jakitea ikasleak nun dauden, nola sortu gatazka kognitibo hori gero laguntzeko aurrera. Eta ikasleek eurak konturatzen zeanen pertsonek nola sortzen dizkioten bere buruari gatazka horiek ja zoragarria da.